Mikrofono falta da. Egunon guztioi ematen dugu hasiera artekaritza batzordeari, otsailaren artekaritza batzordeari. Gai zerrendaren lehen puntua daukagu, pasadan hileraren aktaren onarpena. Puntu honetan norbaitek esan nahi du. Bai. Nos oímos en estéreo. Bai, orain bai. Orain etorriko da teknikaria. Ah. Zer soinua eratzen ari da. Separatu berri bat dago hor, ez da? Hori, bai. Listo, orduan? Bueno, jarraitzen dugu. Lehenengo puntua izan da. Aurreko batzorde bileraren aktaren onarpena puntu honetan, norbaitek zerbait esan nahi du? Ez? Orduan onartutzat ematen dugu. Eta hurrengo puntura, 6. 2025erako ehuneko 2,5ko eta 2026erako 1,5ko soldata igoera onartzea. Bueno, hemen ekartzen duguna da hori 2025erako ehuneko 2,5 soldata igoera onarpena eta urte honetan 2026 beste ehuneko 1,5 aplikatzeko ekartzen dugu ona. Negoziazio mailatik aztertu eginda neurri hau eta onartu eginda, eta orain kontseilu errektoriari helarazi zaio, formalki onar dezan. Orduan, galderarik, bai, Ibon? Guk nahi duguna da beti bezala gure jarrera saldu. Guk azten ditu egingo gara, batetik, igoerarekin ados gaude, soldata igotzearekin, igoeraren kopuruekin ez gaude ados, ehuneko 1,5 aurtengorako ez du betetzen inflazioaren igoera, esate baterako, horregatik ez gaude ados, baina batez ere ez gauderako ados, hau ez da hemen erabakitzen, ez Getxon, ez da Euskal Herrian erabakitzen, erabakitzen da Madrilen, erabakitzen dute Euskadin gutxiengoa duten sindikatuek eta ez sindikat gehiengoa duten sindikatuek, eta zentzu horretan nola hartzen diren erabaki horien kontra gaudelako, horregatik azten ditu ditzen gara. Ados gaude igoera hau igotzearekin, ez kopuruarekin, eta ez nola gauzatzen diren metodoekin. Ados, eskerrik asko, Ibon. Besterik, norbaitek? Ez? Bueno, bozkatu behar dugu proposamena. Beraz, aldeko botuak, EAJ, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PSE eta EAJ. Abstentzioak EH Bildu. Beraz, proposamena onartzen da. 7. puntua. 2025ko 4. hiruhilekoari dagokion berankortasun txostenaren kontu ematea. Hemen, gestionan ez dugu txostena igota dago, baina gaia ez da holan azaltzen. Informazioa bai jaso dozue deialdiarekin, beraz, halako arazo txiki bat izan dugu, baina, uste dut, galderarik badaukazue honi buruz, txostena honi buruz. Bai. Orain zertaz egituko. Orain, 7. puntua, eta da 2025ko 4. hiruhilekoari dagokion berankortasun txostenaren kontu ematea. Horregatik, nahi baduzu, utzi dazu hitza hartzen bai. Hemen arazo bat dago gestionako aplikazioan, eta horregatik garbi usteko, ez da agertzen puntua horrela. Agertzen da likidazioaren mario batean. Baina, puntuan sartu eta dokumentua eta dokumentua presidente horrezkondeak esan duena, berankortasun txostenaren berri ematea. Orduan, inoak eragozpenik ez baldin badauka txostenaren berri emateko berri emango dugu, hori da, hori da. Baina de hilaldian... Hori da, baina gestionak batetik kontatu du behar. Hori gerora ikusi dugu, beraz nahi baldin moduzue. Claro, es que ni nago beste deialdiarek... Nik azalduko dizuet. Barkatu. Tiene razón, bai.
nahi baduzuen nik emango ditut azalpenak teknikoak direlako bai. Gogoratzen duzuenez, joan den urtean eta aurreko urteetan, gai ordena egiten dugunean... Gai ordena egiten dugunean, gai ordena urtearen hasieran hasten da 1 puntutik eta hilabeteak aurrera eginala kontatzen dugu jarraituz. Horrek esan nahi du norbaitek urte horretako 27. puntua bilatzen badu, jakingo duela zein den landu dena. Eta gestionari eskatu genion eta esan genion horrela lan egiten dugula. Guk uste genuen ala jasoko zela, aurreko hilabetean ez ginen konturatu, ez hitzaigulako gertatu, klaro, urtarrilaren zenez, denak batetik kontatu ziren, baina orain egin duenean berriro batetik hasi da. Orduan, gure registrorako 7. gaia da, baina gestionaren aplikatiboan 3. Edo 4. hain zuzen ere. Eta orduan horregatik aldea. Ondo iruditzen bazaizue hori konponduko dugu, baina orain aztergai den gaia da, berri emate bat, hori da. Joan den urtearen azkenengo 3 hilekoari dagokion berankortasun txostena. Ostiralean bidali genuen, gaztelaniaz eta euskaraz, bai gestionaren bidez, bai emailez ere, bada ezpadan inolako arazorik ez izateko. Berri emate bat da, Getxo Kulturaren ordainketen epei buruzkoa, eta ados baldin mazaudete eta inork eragozpenik ez badu, presidente ordezkoak berri eman dezake. Bai, orduan irakurriko ditut ondorioak, txosten honetan jasotako datuak aztertu ondoren, honako ondorioak ditugu. 2025ko 4. hildekoan egindako ordainketa, 100 legeak ezarritako epean barruan egin dira, epe barruan ordindutako fakturen 89,0 bat erregistro dataren ondorengo, 30 eguneko epean onartu dira. Getxo Kulturaren ordaintzeko batez besteko aldia 4,63 egunekoa izan da, hilabeteka urria 6,60 egunekoa izan da, eta azaroan 6,56 egunekoa, eta azkenik abenduan 6,56 egunekoa. 3 hildeko osoari dagokionez, ordaintzeko batez besteko aldi globala 5,83 egunekoa izan da, hau da, legeak ezarritako 30 eguneko gehienezko muga baino askoz txikiagoa. Eta, horiek dira ondorioak, galderarik, ez? Orduan pasatuko gara 4. puntura eta nire 8. puntura. Hori da. Eta orain bai argarri uzteko, orain bai da 2025 urteko aurrekontuaren likidazioa eta itxiera. Eso, la dación de cuenta de la liquidación del presupuesto del ejercicio 2025, eso es del organismo autónomo de Getxo Kultura. Vale, la liquidación del presupuesto 2025 de Getxo Kultura refleja una gestión económica globalmente positiva. Hemos tenido un alto grado de ejecución, control de gasto y una tesorería final equilibrada. El presupuesto definitivo ascendió a 14.268.703,47 euros, con obligaciones reconocidas por 12.621.558,67 euros y una tesorería positiva al cierre de 95.025,04 euros. En el capítulo de ingresos, las tasas y actividades culturales han tenido una buena ejecución y en varios casos han superado las previsiones iniciales. Esto indica que la programación tiene capacidad para generar ingresos propios y que la respuesta del público ha sido positiva. En cuanto al gasto, el nivel de ejecución ha sido alto pero prudente. El capítulo de personal, que es el de mayor peso, se ha mantenido dentro de los créditos aprobados y ha generado remanentes, lo que apunta a una planificación adecuada de los recursos humanos. Los gastos corrientes también muestran control, con diferencias positivas entre el crédito definitivo y las obligaciones reconocidas, y las inversiones se han ejecutado en consonancia con los ingresos del capital. La tesorería final es positiva y no existen pagos pendientes del ejercicio corriente, lo que refuerza la imagen de solvencia y correcta gestión. En conjunto, podemos decir que la liquidación muestra una estructura financiera saneada, un grado de ejecución elevado y una gestión responsable. Además, en determinadas programaciones se han superado claramente las previsiones de ingresos. Por ejemplo, tenemos en el Teatro de Adultos partida de una previsión de 147.000 euros y ha alcanzado los 170.240,95 euros. En el Teatro Infantil, 94.500 euros, ha llegado a 113.901,05 euros. El Festival de Folk partía con los 13.500 euros y ha alcanzado 25.248,12 euros.
Y el jazz y otros ciclos partía también de un importe de 20.000 euros y ha llegado a alcanzar los 26.387,48 euros. ¿Preguntas? Ibon? Bai, galdean nahiko dauzkagu. Oso ikuspegi baikorra egiten duzue. Hemen ikusten dudanean, 2025ko obligazioak, onartutako obligazioak 12.622.000 euro, 621 bat, bueno, hortik ebitzen da hori, oraindik badaude onartzeko beste batzuk, hau da guztia. Barkatu, ez dut erantzungo, Sabi zure hitza. Hobeto. Bai, kontabilitate programaren aldaketa dela eta udal mailan abenduaren 12an itxi zen nolabaiteko aurrekontuen erregistroa eta azkenengo fakturak orain ari gara ordaintzen. Horrek esan nahi du 2025 urteko kontui dagokienez likidazioa horrela dago, obligazioren bat geratu daiteke, baina remanenteak onartu arte ez da agertuko kontuetan. Baina, a ber, gauza bat da orain fakturak ordaindu izatea, baina nik esaten dut obligazioak onartuak izatea. Hau da, hemen agertzen aurkezten diguzue aurrekontu bat, zeinek esaten duen 14 milioi baino gehiago jaso dela, eta 12 milioi eta erdi baino gehiago ordaindu dela, baina geratzen da, edo gera daiteke, zuk esandakoren arabera, abenduaren 12 eta abenduaren 31 bitartean beste ordaintzeko beharrak aitortua izatea, beraz, hemen agertzen diren datuak dira gutxi gora berakoak. Zehatza izateko eta ordain hitzez hitz bai, obligazioak horiek dira, ordainketak, gauza bat da, hori da, bai, obligazioak horiek dira, 2025ko obligazioak horiek dira. Hain zuzen ere nik esan egin hona zen, naiz eta gastu batzuk errekonozitu 2025aren bukaeran, ordainketa, justifikante de pago y el pago efectivo, izan daiteke orain egin izana. Baina bai, obligazioak hor daudenak. Bale, hortaz aparte gero, bauzkagu beste galdera batzu bitxiak iruditu zaizkigunak. Batetik ikusten dugu, transferentzia arruntak suposatzen dut hori dela udalak ematen duen, batez be udalak ematen duen diru laguntza, eta transferentzia arruntetan edo udalak ematen duen diru laguntzan, 1.600.000 euro gutxiago daude. Aurrek usteakoaren aurrean, 1.600.000 gutxiagoko diru laguntza eman du udalak. Aldiz, gastuetan, beste kontua dago, baina bai, claro, zuk epatu zu ondo joan diren gauzak. Musika klasikoa, jasa, musika klasikoa esan txerkia, musika klasikoa aurreikuspenetik bera joan da, eta hori igual jakin barko genuke zerbait, edo zergaitik. Zarzuela goiti joan da, ikuskizun musikalak beti joan dira, hor bada denetarik, orduan ikastaroak ere, ikastaro ofizialak beti joan dira, supotzen hemen ikastaro ofizialak galdera da zer dago sartuta. Soilik kulturretzeko tailerrak, ala baita ere musika eskolako ikastaroak eta euskaltegiko ikastaroak. Orduan, hor badago 50.000 euroko azpitik 50.000 euro. Orduan, horiek bai bitxia dira, baina batez be bitxiak direnak eta jakin nahi duguna zergaitik gertatu den hau, da adibidez jaurlaritzak eman beharreko diru laguntzetan, aberen kasuan, 75.000 euro gutxiago eman du jaurlaritzak aurreikusitakoaren aurrean, baina eske gauza, ia jaurlaritzak eman behar zituen ia diru laguntza guztietan gutxiago eman dau. Gutxiago eman dau jasean, gutxiago eman dau arte eszenikoetan, gutxiago eman dau irakurketa babespenean, gutxiago eman dau, jakitea zergaitik jaurlaritzak gutxiago eman duen, jaurlaritzaren irizpide aldaketak egon diren, edo prebizio egiterakoan, ekorreiak izan garen. Hori da, daukagun galdera bat. Eta baita ere, bitxia dela,
foru aldundiaren sarea ez duela bapes emon. Osa, ez da gutxiago eman duela, ez duela bapes emon. 52.000 euro zeuden aurreikusita, eta hau ez da emon. Horrek, baik eskatzen gaitu pixkat ikusteko. Eta bukatzeko, suposatzen dut hau izango dela beste galdera, ze hau ez dakit. Bale, irabazi gabeko erakundei ematen zaien diru laguntza, hau, hemen sartzen dira, jai batzorrei ematen zaien diru laguntza, pentsatu nahi dut. Hori galdera bada, Familiei ematen zaien diru laguntzak, suposatzen izango dira bai euskaltegiak, bai musika eskolak ematen dituen diru laguntzak. Gero ez dut ulertzen zergaitik korporatiboen bertaratzeak ez daukala aurrekonturik. A mi poco, pero algo se me paga por venir. Orduan, likidazioiek ez dut ulertzen. Zer ni suposatzen dut, korporatiboan bertaratzea, hemen gaudenon artean, igual, ni bakar, bueno, uste baina nik desde luego, eta zuk ere, orduan, jasota egon behar da. Eta dago aurreikusita hasierako iniziales, 0. Eta horiek dira batez be galderak. Horiek dira galdera guztiak? Bai, sakonegi sartu gabe, baina hori zalantza dira. Batez be zergaitik jaurlaritzak horren beste programetan aurreikusitako, baina nabarmen gutxiago ordaindu duen, zergaitik aldundiaren sareak ez du sosik ere eman, eta bueno, que está bien destacar lo bueno, pero de vez en cuando también hay que poner lo malo para ver todo lo que en realidad. Tenemos los diferentes puntos, ¿no? De vista también. Izan todos, atzerkia oso bueno, dago, eta jaso dago, baina... nahiago dozu galdera jasotzea, edo kaso saiatzen, bai, informazioa. Horiek erantzungo ditut, ondo iruditzen bazaitu, eta gero... Hartu dituzudan, bai. Hori da. Saiatuko naiz. Eusko Jaurlaritzak zergatik diru gutxiago eman duen. Eusko Jaurlaritzak normalean, baino askoz, beranduago egin ditu bere diru laguntzen ebazpenak. Estabilizazio prozesuaren ondorioz, langile aldaketa asko izan dituztela jakinarazi digute, eta orduan batzuk lehen ebazpena urtea amaituta, eta behin betiko ebazpenak urtea bukatu eta gero egin dituzte. Horren ondorioz, bai esan diezazuket jadanik informazioa bat dugulako Eusko Jaurlaritzak diru laguntza izendunetan ditugun kopuru guztiak berdin mantendu dizkigu, eskatzen, eta hori da jasa, folka, getxo arte, getxo estena, turismorekin daukagun akordioa jaserako, horiek guztiak kopuru igualetan mantendu ditu. Dagoen teknologien erosketarako hoi baino diru gehiago lortu dugu, baina hori oso berandu esleitu zuen ere, eta irakurketaren sustapenerako gutxi gora bera hori konkurrentea da, eta betiko kopurua 5.000-6.000 euro inguru egiten dugun programaziorako. Benetako alde nabarmen bakarra ipatu duzun lehenbizikoa da, eta da aberen diru laguntza. Aberen diru laguntza konkurrentea da, eta ematen digute daukagun ikasle, irakasle, ikasketa buru, zuzendari eta administrari kopuruaren arabera. Bai? Eta ikasleen kopuruak nabarmen bera egin du. 2025-26ko ikasturtean sekulako beherakada eduki du udal euskaltegiak, eta ez bakarrik udal euskaltegiak, baizik eta inguruetako euskaltegiek ere beraiekin harremanetan egon gara. Horrek esan nahi duena da, diru laguntza gutxiago ematen zaigula, klase gutxiago ematen ditugulako. Une honetan besteak beste, ez daukagu ikastaro trinkorik udal euskaltegian. Nagusiki jendeak euskalduntzeko egiten zuen ikastaroa, goizeko 9:00-etatik ordu batetara edo ordu 2:00-etara egiten zen eguneroko 5 orduko hori, ez dago, eskaini zen, baina etzen apuntatu, eta talde handiena hor zegoen. Beraz, diru laguntzaren jetxiera, gainera haua esaten dut, jakiteko abek ematen du diru laguntzaren zati bat irailetik abendura, eta orain bestea urtarrietik ekainerak ikasturtearekin doalako. Horrek esan nahi du, aurtengo diru laguntzan ere, 26koan beherakada egotea espero dugula.
Foru Aldundiari dagokionez, 52.000 euroko aurreikuspen egin genuen sarearekin topea delako, eta komunikatu digute, baina duela hilabete 59.000 euro emango dizkigutela. Baina beraiek ere, estabilizazio eta aldaketengatik oso berandu atera zuten deialdia jadanik, are beranduago esleitu zuten, nik gogoratzen dut besteak beste, jasaren diru laguntza iraganean idatzi nuela. Normalean diru laguntza bat eskatzen denean da egingo dugu, joango gara, ekarriko dugu, eta ja izan zen ez. Jazz jaialdia hau izan da, jende hau egonda eta honela egin dugu, bai? Baina 59.000 euro emango dizkigute. Irabazi gabeko erakundei diru laguntza, bai 400.000 hoien baitan jai batzordeak sartzen dira, horre ekonomikoki egiten dira taldekatzeak, eta bai gure arloburuak eta udaleko arloburuak adosten dituzte izendapenak. Baina hala da, eta azkenik bertaratzeetan zero ageri da, ze bertaratze horretan zehazki dirudienez jasota daude kilometraje edo displazamendu justifikatuak, eta zuei ordaintzen zaizuena da goikoan zehazki da 2.100 dietas a altos cargos jartzen den horretan, bai, 5.000 eta 8.200 kopuruak ageri dira, eta hortik ateratzen dira ordaintzen diren dietak. Vale? Hau da, asistentzia edo hori, dirudienez nik orduan ulertu nuen, eta egin beharko genukena da, egia esan kendu. Eta gainera ikusiko duzu nolabait horra gerizela, eta 0 dago. 0 aurre ikusi genuen, eta 0 dago. Nik ulertzen dut agian, eta ziurtatu beharko nuke hau, musika eskolako eta kultura etxeko fusioan, bateratzerakoan denak pasatuko ziren partida bakarrera, eta beste partidala ere oraindik hor geratu da. Baina hau da, ordaintzen den dieta hori, bai, azken batean ze gainera egiten da, se reconozco como dieta, dago ondokoan, 2 bat, 0-0. Baina, claro, egin behar duzuena da, izenak ondo jarri. Bai. Hemen jartzen du, dietas, locomoción y traslados de personal, gu ez gara el personal. Bai. Eta bestea, dietas, locomoción y traslados altos cargos. Hor. Gu ez gara goi karguak, zuen bai, baina guk ez. Horregatik inot, justo zuk epatu zuna hor sartuta duena, hori pizatu. Ados, aldatuko, egokituko dugu bai, dudarik. Proba egiten zan. Eta ja, azken galderatxo bat ikusi dut hortxe. Premios becas, 30.000 euro gehiago eman dira. Bai. Lau 8.200 partidan, hain zuzen ere, Getxoarte deialdia aldatu egin genuen. Getxoarte deialdian, orain arte egiten genuena zen 5.000 euroko beka bat ematen genuen, eta iaz 3 beka eman genituen ikerketarako, eta gero 10.000 euroko diru laguntza bat eman zitzaion 3etako bati erakusketa hori egiteko, eta gero kerespanago borobiltzen da epaimaien dietekin. Diru laguntzan sartu behar da epaimai horretan parte hartzen duten epailei edo kidei ordaintzen zaien partea ere. ¿Preguntas al respecto? ¿No? Damos paso al siguiente punto, que es información de la señora presidenta suplente. Tenemos los datos de programación realizados en este mes y información del avance de programación para los próximos meses. ¿Preguntas? No. Pues pasamos entonces a las preguntas presentadas por escrito. Tenemos una primera pregunta, EH Bildu. Primero es la de... Bai. Urtarrileko antolakuntzako batzordean Getxo kulturako katxeak ordaintzeko 50.000 euroko kreditu gehigarria ekarri zeniguten. Ondoren, Getxo kulturako azterkaritza batzordean egindako galderari erantzunez azaldu zeniguten musika taldeen katxetak ia hirukoiztu direla, eta hori delatak kreditu gehigarriaren arrazoia. Egoera horrek zuzenean ere egin dezake herriko jaietan ere. Izan ere, jai batzordeek ere musika taldeak kontratatzen dituzte eta prezioen igoera bera pairatzen ari dira edo pairatuko dute. Hori dela eta hauek dira argitu nahi ditugun galderak. Aurreikusten alduzue herriko jaien diru laguntzak handitzea katzeten igoerari aurre egiteko,
2026ko diru laguntzak handitzeko asmorik alduzue. Horrela ez bada, zer neurri planteatzen dituzue jai batzordeek egungo egoerari aurre egin ahal izateko? Harremanetan jarri ahal zarete jai batzordeekin egoera honen inguruan hitz egiteko eta haien beharrak ezagutzeko? Aztertu alduzue katzeten igoerak herriko jaien programazioan izan dezakeen eragina, kontzertu gutxiago, talde txikiagoak, egitarau murrizketak? Bale, eskerrik asko, Jane. Bai, hasiko gara lehenengo galderarekin dagokionez, aurre ikusten aldozu herriko jaien diru laguntza handitzea. Bai, gainera 9. puntuan jasota dago deialdian, bertan, eta daukagu ehuneko 15 igotzeko proposamena. Gainera, pasadan urtean, 2025ko aurrekontuetan ere, igoera hori, baita, ehuneko 15 egin zen. Orduan, bai, asmoa da, diru laguntza igotzea. Daukagu, pasadan urtekoa 2025 ehuneko 15 eta aurten bebai beste ehuneko 15 igotzeko asmoa. Bigarren galderari, horrela ez bada, zer neurri, esan dutzuet baietz, asmoa dela diru laguntza kopuru hori igotzea. Gero, harremanetan jarri alzarete jai batzordearekin, bai, urtero egiten da bai bilera bat, jai batzorde guztiekin, normalean izaten da urte amaieran, urrengo urteko jaiak martxan jartzeko asmoarekin. Eta aurtengo jaiekoak, 2026 jaiak egin genuen bilera, azaroaren 18an Romo Kulturetxean izan zen. Eta honi buruz hitz egin zen gainera. Eta laugarren puntua, aztertu aldozue katzeten igoera eta, egindako urteko igoerarekin, baliabide nahikoak ematen zaizkie presioen garestetzi hori bermatzeko. Bai? Bai, kontutan izan naia inauteriak izan direla, eta inauterietan ez dela igoerarik egon. Osea, ehuneko 15 hori jada 2026ko hasieran ez da bete. Guk ezaten dugu katxeena, baina, karo, hemen ere bai, badaude gauza gehiago, ez? Osea, igoera nabarmena da, presoen igoera nabarmena da, jaiak edo ezer antolatzea garestitu da, materialak garestitu dira, segurtasuna, seguruak, hornidurak, osea, gauza asko garestitu egin dira. Eta horrekin batera, ez bakarrik, gutxienez ja urte hasieran egin diren ekitaldietan ez da igoera hori ikusi, gainera eskakizun gehiago egiten dizkiegu antolatzen dituzten batzorde horiei. Plan zorrotzagoak, eskakizun gehiago egon dira aurten, ez ditute danak aipatuko, baina azpiegitura egokitzapenak, badaukagu tiket baia hor atarian horrek suposatzen duenarekin, burokrazia kargarekin eta bar. Orduan, igotzea beharrezkoa da, beraiekin ere bai adostuta eta ikusita ze behar errealak dauden, eta, hasieran esan dudan bezala, 2026ko hasierako ekitaldietan ez da egoerarek egon, espero dugu jaiak datozenean egoera hau aldatzea eta beraiekin batera adostea. Azaroaren 18an bilera bat egitea ondo dago, itxiera pizkate moteko beraiekin eta kontrastatzeko, baina azaroaren 18an ez genekien urtarrian aurrekonturik gabe egongo ginela. Orduan, nik uste dut jai batzordeek ere, eta gozaten jai batzordeak, eta inauteriak izan direlako, baina egongo dira beste gauza batzuk ere bai. Baina, momentu horretan ez zegoen egoera hori, orain egoera hau eman da inauterietan, eta jai batzordeak ere bai, beharko dute informazioa edo beraiekin harremana egotea, jaiak ere bai arriskuan daude. Guztia hau suposatzen duenagatik, dakite gitaraua aldetik edo inkluso gauza batzuk ezin egin izana. Orduan beraiekin ere bai, harreman hori ez bakarrik amaieran edo justo jaiaren hasiera, baina eman beharko litzatek ere bai.
Vale, bueno, sí aclarar que la relación y la información es constante, o sea, no porque hayamos hecho una reunión el 18 de noviembre ya se termina ahí el diálogo, no. Yo sé que técnicamente la relación con todas las jaibachordes del municipio, que son bastantes, se está en constante comunicación. Las exigencias esas extras que comentas que se les pide son las que también en esa reunión se trasladan, pero por exigencias que a nosotras también nos llegan. Vienen de otras entidades que nos exigen pues, que se deban de cumplir pues, nuevas normativas o nuevas formas de organizar las fiestas. Y precisamente para poder alcanzar pues, todas esas exigencias también se toman en cuenta en las subvenciones que se les transmite o se les traslada a las jaibachordes. Entonces, pues bueno, sabemos cuál es la situación actual del 2026, que efectivamente pues todavía ese presupuesto no ha sido aprobado y bueno, pues lo tomaremos en cuenta también para las siguientes fiestas, a ver cómo se puede solucionar o cómo se puede plantear, pero teniendo en cuenta que los presupuestos serán presentados y a ver si son aprobados. ¿Vale? ¿Alguna cuestión más? Pues damos paso entonces a la pregunta del PP. Sí, a ver, desde el Grupo Municipal Popular solicitamos que nos informen sobre diferentes aspectos de la matriculación en la Escuela de Música. ¿Han quedado plazas libres después del segundo plazo de matriculación? En caso afirmativo, ¿cuántas han sido? ¿En qué modalidad? ¿Y de qué edad? ¿Algún alumno no ha podido elegir entre las tres preferencias indicadas? Vale, Alicia. A ver, vamos, en relación con esa pregunta formulada por vosotros sobre la matriculación de la Escuela de Música, establece un único periodo ordinario de matriculación para las nuevas solicitudes, que es del 15 al 31 de mayo. Todas las solicitudes presentadas dentro de ese plazo son tramitadas conforme pues, al procedimiento que está establecido. Una vez que se finaliza ese plazo ordinario, se continúan recibiendo solicitudes fuera de ese plazo y estas únicamente pueden ser atendidas en el caso de que existan plazas vacantes, ¿vale? Y siempre que no haya sido ninguna solicitud presentada en plazo sin atender. No sé si me he explicado. No me he explicado. A ver, tenemos un plazo ordinario. Y entonces, se siguen recibiendo solicitudes fuera de ese plazo. Entonces, esas solicitudes que están fuera de plazo pueden ser atendidas siempre y cuando no quede pendiente ninguna de las solicitudes que están dentro del plazo ordinario. ¿Vale? El proceso de matriculación es dinámico a lo largo de todo el curso académico, es decir, que si durante el año se producen bajas, excedencias o lo que sea y se quedan esas plazas, por distintos motivos se quedan esas plazas vacantes, también se va llamando a esas solicitudes que no han podido ser atendidas. ¿Vale? Y bueno, en este momento las plazas vacantes disponibles son de violín 2, viola 1, clarinete 2, flauta 4, trombón 1, trompa 1, acordeón 4, triquitrisa 2 y chistu 3. Y si no quedará en el vídeo acta, vamos, O si no, repito. O sea, Vamos a terminar. Alicia, ¿tienes alguna otra cuestión? ¿No? 20 plazas en total. 20 plazas en total no se había sumado, perdón. Vale. No, vale, pues entonces Ibon. Ez, horren inguruan, aurrekoan behitzen egin duen haberse... ¿Edad también ponía? Las vacantes no tienen... Bueno, contesta, Xavi. ¿La edad de quién? De todos. O sea, las vacantes no tienen edad. Entonces, las 20 plazas que han indicado están sin ocupar. Y en la edad no sé de qué alumnos específicamente, si es de la totalidad de la escuela o de...
A ver, ¿para qué edad han quedado plazas vacantes? Para No hay- cualquiera, no hay no hay un límite límite de edad. Hay una clase, hay 4 clases de acordeón para cualquier ciudadano o ciudadana, y en caso de que ahora esté acudiendo una a la escuela y solicite una, automáticamente se le da. Bien, yo he hecho toda esta pregunta porque he visto en una pantalla que hay delante de la escuela Andrés Isasi que pone, aún quedan plazas vacantes. ¿No convendría señalar qué tipo de plazas son para que la gente no vaya a solicitar lo que no es vacante, en lo instrumento que no hay ninguna vacante? Es cierto que podría ser interesante a raíz de la pregunta incluso, pero ya lo habíamos hablado previamente, pero la escuela intenta recibir, intenta tener muy en mente cuál es la solicitud de la ciudadanía. La Escuela Municipal de Música de Guecho atiende al 1,46% de la población en concreto, pero recibe solicitudes de mucha más población. La mayoría de ellas suele ser encauzada, pero vamos a decirlo de una forma rápida. Si de repente viniera mucha gente pidiéndonos clase de flauta y no tenemos clase de flauta, pues sin duda valoraríamos la posibilidad de aumentar las clases de flauta o de dirigirlo a otra forma. Ya automáticamente diciendo que solo quedan determinadas plazas, estamos como obligándoles a escoger únicamente esas, ¿vale? Por ello no se decide así. Pero cualquier persona que quiere intentar acceder a piano, vamos a decirlo por ejemplo, que suelen ser las más demandadas, le dicen, no, pues usted puede venir, claro que puede hacer la solicitud y usted va a la lista de espera. Y si llega el caso de que hay una vacante en piano, se le llama. Y encima es cierto, además, como indicaba muy bien, por excedencias, por bajas, por motivos laborales, de desplazamientos de personas o por infinidad de cuestiones, suelen surgir plazas en determinados momentos. Bai, bueno, guk honekin lotuta dago. Aurretik ere itzen izan dugu, zenbat ikastaro edo zenbat musika tresna ikasi daitezken euskaraz. Eta jakin badakigu batzuk euskaraz ikasi daitezken kasualitatez gure soinu tresna tradizionalak direnak, normalean trikia, txistua eta txalaparta edo panderu gabe hortik egongo dira. Eta beste batzutan elebidunak dira, edo ustez elebidunak dira, euskera zein erdera zazo daitezke. Batetik, jakin nahi dugu, ez orain, albaduzue bidali, zenbat jaso daitezken euskera, zenbat izaten dien, zenbat daukaten elebitasun hori, eta elebitasun hori nola bermatzen da. Zoritxarrez, normalean gertatzen dena da, 7 euskaldun dauden tokian eta erdaldun bat dagoen tokian erderaz itxiten dela. Orduan, nola bermatzen den elebitasun hori horrela izaten dela. Eta bestetik, erdera hutzean ematen diren klaseak, egongo dira, zer nolako plangintza daude erdera hutzean ematen diren klase horiek gutxienez elebidunak izateko, hau da, musika eskolaren irakaskuntza ere egokitu beharko litzateke hezkuntza munduan egiten den bilakaerara, eta zenbat eta euskaldunagoa izan. Eta horrekin lotuta ere, irakasleak euskalduntzeko nolabaiteko plangintza dagoen. Hori da, egiten dugun galdera bat, ez dugu horren inguruko erantzuna orain espero, baina bai mesedez prestatuta daukazuen edo bidali. Eta gero aurretik landu dugun gai baten inguruan, honek ja ez dauka lotura musika eskolarekin, osean, egozu hausko galderetan beste 3 dauzkat. Vale, venga, aurre. Baina, getxo kulturarekin bai. Bai, getxo kulturarekin bai. Vale. Lehen aipatu izan duzu euskaltegien ikasleen matrikulazio beherakada nabarmena izan duela, ez soilik euskaltegi honetan. Aspaldi komentatu genuen, agian hausnarketa bat egin beharko litzatekeela, jakiteko Getxoko udal euskaltegian zenolako papera bete behar duen Getxoko euskalduntze prozesuetan, eta hausnarketa hori eskatuko genuke, suposatzen dugu ikasleen beherakada ez dela Getxoko kontu bat soilik, beste herri batzuetan ere antzeko zerbait gertatu dela, baina bai hausnarketa bat pixkat hor daukagun azpiegitura baten inguruan, eta agian azpiegitura horrek euskaltegi hutsa izateaz aparte beste zerbait edo beste paper bat bete dezake
Getxoko euskalduntze prozesuan, eta horren inguruko hausnarketa bat ere eskatuko genuke. Albada hausnarketa partekatua. Horren inguruko erantzuna ere ez dugu orain, espero da, iradokizun bat. Eta gero bai, galdera da, zer gertatzen ari da Biamonteko kulturretxeko lanekin? Zer gaitik? Lanekin? Bai, hor, egiten ari diren lan batzuk, ez dira inoiz amaitzen. Ez dira inoiz amaitzen, bueno, bukatu, bai. Edo amaitu behar direnean ez dira amaitzen, eta horrengo astean amaituko dira eta ez dira amaitzen, eta horrengo astean amaituko dira eta ez dira amaitzen. Eta horrek sortzen ditu eragozpen batzuk. Bai. Eta sortzen dituen eragozpen batzuen artean, daude, bi kontu, eta hau da, bigarren galdera, hau bai daudela lotuta, da adibidez, tailer batzuk musike barren eman behar diela. Bai. Bale, hori izan daiteke ulergarri den zerbait. Ara, musike barrirako sarrerak eta nola egiten den sarrera hori pizkat nola izateko rustikoa da. Osea... Rustikoa. Rustiko... Rustikoa esan duzu. Hitz bat biatearren. Osea, lehengunean geuden denok kalean itxoiten, euripean, segurtasun tipoak etzubelako atea irekitzen, irakaslea jeitzi arte. Hombre, un poquitín de adaptación a los métodos de la climatología. Ze itxoiten geudenen artean nintzen gazteena. Niño, peino gaztatze eskanas. En la música escuela, en música barri? Ez balanarren. Egin genuen. Vale. Eta horregatik araño igotzeko. Claro, igotzeko. Vale, baina horrekin batera baita ere, eta kasu honetan guri gertatu zaigu, baina suposatzen dut beste elkarte batzuei ere gertatu zaie, aldez aurretik hartutako gela bat, bilera bat ditzeko, edo asamblea bat ditzeko, edo dena den egiteko, bertan bera utzi behar izan dugu, edo atzeratu, edo ez dakitzer. Eta zentzu horretan jakin nahi dugu haber, nola egin daiteke da zer nolako, eta badakit honen inguruan egin dugun, zer nolako bideak daude musike barri zentzu horretan erabiltzeko. Ze ulertzen dugu aforo bateko tokiei asko ez daudela getxo, Biamonte itxita dagoenean beste toki batzuk egokitu beharko liratekela, ulertzen dugu toki horiek egokitzeko agian beharrezkoa izango dela justu egun horietarako langile berezia kontratatzea atea zabaldu eta nolabaiteko arreta moteko, baina ulertzen dugu ere musike barri hor dagoela eta musike barri badauzkala hainbat gela, musike barri badauzkala hainbat aukera eta gela eta aukera horiek nola erabil daitezke da, nola erabil daitezke herriko elkartek jakitea ondo legoke eta horretarako prestatzea ere ondo legoke, ezken finean, itxita egotea pena bat da, aparte de que es una inversión sin utilizar. Bi hori dira galderak. Asko izan dira. Ez, bi izan dira. Musike barri erabiltzeko adibidez bilera bat egiteko zer egin behar da, zer horako prozedura dagoen eta baldin badago. Horretarako daukagu informazioa orain edo, bai. Musike barri erabiltzeko ordenantza eguneratu beharra dago, eta oraindik ordenantza eguneratu gabe dago. Atera genuen lehiaketara musike barri erabiltzeko kostuen kalkulua egiteko zerbitzua, eta utzik geratu zen, eta orduan hori egin beharra dago. Udal diruzaintzarekin batera eta bereziki diruzaintzak egin behar duen lana da ordenantzaren moldaketa delako. Azken batean, musike barrik zehazki esaten duzun helburuetarako erabili ahal izatekotan espazio bat edo bi ditu gorrondatze aretoa eta balanar berez dantza eta mugimendurako entsegu gela da, aulkiak jarritagien beste helburu batzuetarako erabili daitekena, baina bi horiek dira. Baina bi horiei kalkulatu behar zai zein den kostua, eta gero ordenantza batera eraman behar da, eta plenoak azken batean onartu behar du edo dagokion organoak, horrengatik kobratuko den, edo ez den kobratuko, elkarte bati nola utziko zaion, ze baldintzatan, eta hori guztia zehaztu beharra dago. Hori zehaztu arte hor dago zailtasuna, une honetan guk egin dugun hain zuzen ere da Biamonteko lanak ikusita nola doaz, entzuk zeu bizi izan dituzu eta berri duzu zuzenean, saiatu gara alik eta gauza gutxien bertan bera uzten. Eta horregatik ahal genuena, musike barrira bideratu dugu, baina hori bakarrik
epe horretarako eta gure jarduera bat delako azken batean trasladatu duguna. Vale. Eta bestea zen Billamonte aulari buruz, ez da? Honi erantzune diot, ez dut ulertzen oso ondo zergaitik musikebarri ordenantza behar duen, eta ez barnea erabiltzeko araudi bat. Oine ikusi ditugun aurrekontuetan ikusi dugu ja berez udalak aurre ikusitakoa, baina 1.600.000 euro gutxiago eman duela. Berez hor badago diru margen bat momentu zehatz batzuetan laguntza eskatzeko edo horiek zabalik izateko. Azken finean, gure ikuspegitik behintzat herriak egiten baldin baditu ekipamendu batzu horiek, ekipamendu horiek erabiltzeko izan behar dira, eta ez da beti erabilera horrek dakarren kostu gehigarriak, ez da beti elkarteen gana igorri behar, baizik eta udalak bere gain arditzake kostuak, ez dakit, txikitoki erabiltzezakezu, egia da, asteburuan edo ordutegi arraroetan erabiltzen baldin baduzu, zuk ordaindu behar duzula zaindaria edo dena delakoa, edo batea zabalduko duena, baina zentzu horretan ez dut ulertzen zergaitik. Ordenantza beharra barne araudi bat egin daitekenean, eta barne araudi horretan kokatu daitezke musikebarrik berez dituen langile batzuk, edo kulturretzean berez dituen langile batzuk, edo berez kontratatu dauzkan beste enpresa batzuekin, konponketak egin, ze horiek egin izaten dira. Orduan hori da egiten dugun iradokizun bat. Ze azken finean, udal honetan ordenantza baten zain baldin bagaude, litekena da ordenantza baino arinago musikebarri berriztea. Orduan, bila dezagun beste bide batzuk, esaten duguna da, bitartean musikebarriren erabilera areagotzeko. Badakit bi gela horiek dira txikiak, ez duzu hartuko areto nagusia 30 edo 20 lagunentzako bilera bat itzeko, baina adibidez, dantza gela horretan nahiko egokia da hainbat bilera diteko. Behar den erabilera ez duen bitartean hori batetik. Eta gero, Billamonten aber zer gertatzen den, noiz bukatuko den, eta... Bai, Billamonte, arazore teknikoren bat izan du horregatik atzerapen, 3 asteko atzerapen bat dauka, baina egia da orain ondo dijoala obrak, eta azkenengo berrizte obrak izango dira ja, honekin ja bukatzen dugu, izan dira fase desberdinak, eta ja honekin ja bukatzen dugu. Obrak eta, mobiliario berria eta gauza guztia bukatzeko daukagu maiatza azkenengo edo ekainaren lehenengo astean izango da. Bai, maiatzan, azkenengo maiatza hilabeteko azkenengo asteetan edo ekainean. Bai. Hombre, ez da epe luzea, azkenean ez da bakarrik obrak, gero jarri behar dugu dana mobiliario berria, altzairuak eta dana, eta orduan pentsatzen dugu udalerakinetik fetzakoiek izango direla. Lehenago baldin badira, asko sobeto. Baina maiatzarenak... Bai, hori puntualizatzera ez, uste maldi badi da zu. Karo, mobiliarioa ez da aldatuko geletan, bale? Orduan, mobiliario aldatu behar da, liburutegiko partean, atzean artxibo rodante bat egongo da, baina erabiltzen diren 5 gelak, bai? Hoiek nik ulertu danagatik lehenago egongo dira erabilgarri, ze hor ez da aldatzen, hor klimatizazioa eta argia aldatu behar izan zaile horiei, baina nik data ezin dizut eman, hau da, nik zehaztu nahi nuena zen, nik badaki dela maiatza ekaina dela, liburutegiko partea eta artxibo rodantea eta parte hori. Bestea, efektibamente, aspaldik hasi nuen udaletxe honetan epeak ematea oso arriskutsua dela. Bueno, depende, norentzako, baina, bai. Zabaira behin da berri izan dugu. Denok ulertzen dugu epe bat ematen danean gero atzerapena egon daitezke. Atzerapen ulergarriak egon daitezke eta atzerapen ulertezinak egon daitezke. Kasu honetan, adibidez, informazio hori beharrezkoa da, esate baterako tailerretan, astero esaten zaigulako nun izango dan tailerra. Orduan, gutxienez, tailerretakoa jakin barko lukete, aizu, egoera honetan egongo gara hilabete bat. Edo, hasta nueva orden. Baina hori horrela egiten baldin bada ere, baita ere,
agian musike barrirako sarrera pixka gozoago egin daiteke. Eta hori horrela egiten baldin bada, igual zerbitzu edo pertsona lagungarri bat jarri beharko dela musike barri, tailerroiei edo bertan egiten diren gauzei laguntza emateko. Ez dakit zenbat tailer ematen joan diren musika barrira, agia zueli gurea. Bakarri bat. Mira que suerte tengo. Mira que suerte tengo yo. Baina dena den, bai jakitea pixkat, martxorako egongo da, bale, eta gero martxoa ez dala eta pirila dala, bale. Gelak segurazki lehenago egongo direla, baina horretan ez naiz hartuko. Horretan, ni badakit ekainerako izango dugula jagana berriztuta. Baina gelak segurazki izango ditugula lehenago eta kontatuko dugu beste bi gela gehiagoekin, ez da? Bat daukagunak, beste bi izango dira. Orduan, Beste bi gela nondik ateko dira. Berriztutak. Egongo dira. Reprografia atxitu egin hori da. Hori izango dugu una multi... Ez da, askoz espazioen dago izango, baina, berak esan du ez eta bere arloa denez, efektivamente, obraren ondorioz repografia dago 5. gelaren ondoan, eta hor sarbidea berez ez duzu, eta hor biltegia ere daukagu, eta, saiatu gara hori ahalik eta gehien txikitzen edo optimizatzen, eta orduan beste gela bat ez da oso handia izango, baina, hain zuzen ere elkarteen edo herritarren erabileretarako bilera gela txikiago bat egongo da. Vale, beste bai, aurrera, Xabi. Sí, otra pregunta aparte, oral. Me habían comentado, y lo he podido comprobar por mi parte, en la biblioteca de la Romo Kulturetxea, ahí al fondo hay como 3 mesas de estudio y lectura, y a las tardes hay bastante ruido en esa zona que viene del piso de arriba, a un taller o algo así. Entiendo que está bien que hagan talleres y habrá talleres que necesariamente requieran movimiento o ruido, pero que eso se oiga tanto abajo, no sé si es en un edificio nuevo, me ha sorprendido bastante. No sé si se ha recibido alguna queja de esto, si se puede solucionar de alguna manera. Pues hablaremos con el personal que tenemos allí, a ver si han recibido este tipo de quejas, y de hecho en la biblioteca misma hay una persona continuamente mientras que está abierta y tendrá que saber de Puedo añadir que cada queja que recibimos en bibliotecas la recibo yo y no hemos recibido ninguna al respecto. Sí, bastante. Sobre todo, pues igual agradecería que en el momento que esté sucediendo, por favor, que se acerque la persona mostrador, porque en el resto intentamos, sé de otras incidencias, pero justo en concreto no ha habido. A mí me lo habían comentado y he ido varias veces y es cierto que en la zona principal... Sí, sé cuál es, primera planta al fondo en el lugar de estudio. También en esa zona creo que es, claro, ahora en invierno ya no se nota tanto, pero creo que es en verano, no sé si a las mañanas o a las tardes, claro, en esas ventanas ahí da el sol y no hay cortina, y aunque haya ventilación y tal, te pones moreno y asado. ¿No se pueden poner unas cortinas? Bueno, no sé si hay esa petición también. Ha habido varias y las hemos... pero están recogidas de otras zonas, ¿no? Eso es de otras zonas y nosotros las remitimos a edificios municipales y si ellos lo consideran y tal... municipales no considera que hagan falta unas cortinas? Yo obviamente ya no puedo responder por eso. Vale, pues igual edificios municipales tienen que ir a pasar la mañana allí a esa silla. No, a ver, yo sí sé que se han recibido peticiones y sí se han ido poniendo de alguna forma medidas para que no... Cuando da el sol ahí, esos sitios están vacíos, porque no se cuesta. Bueno, pues lo tomaremos en cuenta y lo analizaremos con el personal también de allí. Sí, Natalia. No, es que nos han llegado quejas de que en el nuevo cosa informática hay trozos en el nuevo, en el nuevo formato informático que estamos haciendo, pues que hay documentos en donde solo aparece los datos que se piden en euskera. Entonces solicitamos que toda la documentación esté en los 2 idiomas. Tengo aquí la foto de no sale yo creo castellano. Que tienes la opción de elegir castellano. Había elegido castellano y no le sale castellano, sale todo en euskera. Dentro del documento. Sí.
Entonces, para solicitar para que se tomen medidas para que sea bilingüe. Sin duda, se trataba de un Esa error, que- creo que intentamos... Sí, por eso te voy a agradecer, ahora le he hecho un vistazo para identificarlo y si sucede en algún caso así, o nos lo trasladáis por email directamente a través de alguien, porque efectivamente, bueno, pues vamos encontrando cosas, la aplicación es inmensa, todas las nuevas cosas que hay y vamos subsanando todo aquello que podemos, pero efectivamente... Varias intentaremos. quejas ha habido, o sea, no solo una, que se han encontrado eso, que solo está en euskera, y se ha solicitado que el documento sea en castellano, o sea, pones y luego sale todo en euskera. Pero en la página web o en... Bueno, En un Sí, documento, se ha mandado el documento. de un proveedor que quería pasar una factura, no sé qué, y bueno, pues aquí está, si quieres. bueno, pues encima aviso si es de temas de Maña- facturación, ¿ese es de la cultura? contabilidad es ¿Es de ayuntamiento cultura ahora. en ese caso? Sí, bueno, pero por si acaso, como he indicado antes, con la nueva adaptación del nuevo programa de contabilidad, ahora la contabilidad del ayuntamiento se ha centralizado, o sea, de Getxo Cultura se ha centralizado en el ayuntamiento. Por tanto, me interesa todavía más porque igual ni podemos cambiarlo nosotros y tenemos que Lo tendré pedir al que enviar, ayuntamiento sí, que lo haga. informática. ¿Vale? Muchísimas gracias. ¿Alguna otra cuestión? Ez dago, orduan honekin bukatzen dugu artekaritza batzordea. Eskerrik asko guztioi. Bai.